Nik, eta gogoz kontra, Elenaren hil ederki eskurra gertu zitzaion irudimenean. Hala esaten da ari izpitzuri bat aurkitutakoan, eta ari beltza aurkitutakoan beltzaran bat duzu atxetik esaten da. Ez alzenekien, JJak disimuluz begiratu zion Elenari, eta iruditu zitzaion neska gehiegi hurbiltzen zela ordenagailuaren pantailara. Behar ambulatoriora joan behar dut, esan zuen JJak izpidea aldatzeko. Gaizorik zaude, galdetu zuten bi emakumeek batera. Estarria, anginak, eta jakaren solapa altxatu zituen, esku batez estarriari helduta, ito nahi balu bezala. Utsi da zu begiratzen, atera zitzaion Elenari, baina JJari lotxa handia ematen zion. Ez etxe zan zion, ez zela ezer, ez kezkatzeko. Baina Elena zetatu egin zen. Azkenean mutilak ahoa ireki zuen, eta une batez krokodiloa aho zabalik agertu zitzaion gogoan. Ene bada, egin zuen neska kurbilduta. Sekulako anginak ditu eta, lehenbailen, joan behar duzu medikoa gana. Ez alduzu zukarrik, eta Elenak bekokian jarri zion eskua. JJak otxikara sentitu zuen. Dardara batean zaude. JJ astoratuta sentitu zen, Elenak bere begi ur koloreak bereetan jarri zituenean. Mahai ondoan eseri eta lanean jarraitzen saiatu zen. Ezin, inola ere. Benetan hasia zen, estarrian traba sentitzen, eta sukar pizka bat.